pertsonan narratzen du. Gero, bera eta inguruan, bere inguruan, bera eta bere inguruan. Eta gero, bera eta bere umetako lagunak. Eta, hiru hizkera maila. Eta, hizkera hoietan, registro desberdinak dugu. Hasiera batean, badirudi, gauza, nolabait, neurri batean, autobiografikoa ere izanek, eman, iduri luke, impostura bat edo praktikatzen duela hizkera zatarra erabiltzen duenean. Ez da horrela, baizik lagunekiko, aspaldiko lagun eta bere nolabitzen kuadrilarekiko atxikimendua da. Eta berak noski registro hori hor bakarrik erabiltzen du, beste jardunetan, ba, nolabait esan, euskara batu erabiltzen du, zer okalkarek bere komunikabideetan eta itzaldietan eta maien guruetan. Eta baita beak ere zehozer kontatu behar dut. Baina lagunekin hizkera narras hori erabiltzen du. Estrarradioan eta hasi izan garenok ba, bezala, erabiltzen dugun bezala. Hizkera hori, italieraz, noski, kutsatua dago Vatikanoaren aldetik. Vatikanoaren presentziak sortu du hizkera aberats hori. Porco Dio, porca Madonna, bueno, eta diren guztiak alde horretatik. Gero, bezalde batetik, eskatologikoa guztiz. Eta, gero, seksua, zera, matxista sekso zeak, zakilaren adibide multipleak, eta koskorrak, intxaurrak, otroak, koskabiloak, arrautzak, horringoak, intxaurrak, oiek danak, suelto. Bestalde, adibide batekin, ez da, hau, zezartasunak dauzkan honek hain zuzen zergatik den oso interesgarria lan honetan horrelako lanetan aritzea. Badago, espresio bat baino gehiago, euskeraz, arraio, ze arraio gertatu da hor, ze arraio ari gaiz hor, baina noski hori. Euskeraz hori itzuliko bagenu, edukia oso ondo itzuliko genukeen. Baina hemen, kasu honetan oso importantea da moldea ere, forma. Ez edukia bakarrik, forma oso importantea da hizkera underground hortan. Edo, nola baita esan, postproletario, edo nola baita horre. Eta beraz, erronka izan da, lehialtasun bat agertzea forman ere. Eta ez konformatzea gu arraioa horrekin dama adirazteko. Naiz, duzkiz, bizitoa zilek izango ditzaken, ze edukia ez genuken traizionatu, baina aberastasun bat galduko genuke. Aberastasun hori zikin eta interesgarri hori nire ustez. Ba, hori izan da nire erronka. Izu arrizkoa, zenik italieraz ez dakar ideiarik ere.